gaztaren saio honetara ere gaurkoan gonbidatu bereziat ekarri dugu, Naparra, kongresua ere Naparran egiten dugu, eta bera Miren Zabaleta Telleria, iluntzean? Iluntzean. Zemoz? Ongi. Ongi. Hemen galderen esperoan. Galderen espero. Bueno, Nafarroa asko aldatu da azken urteotan. Bai. Nola bizitzen duzu eraldaketa guzti hau? Egia esan, gure bizitzak eta aldaketa hauek ere batera datoz. Eta poza handia da, ikustea Nafarroa aldatzen ari dela. Eta, EH Bilduranak diren balioak eta sinesmenak, gero eta jende gehiagok ere partekatzen dituela. Eta, hamarkada bada, ez? Instituzioetara aldaketa hori iritsi zenetik, naiz eta atzetik zetorren bulkatzen hamarkada luzeetan. Eta, gogoan dut, 2015ko egun berezi horretan, nola ordurarte kalean zegoen sentimendu bat, iritsi zen ere instituzioetan gehiengoak osatzera, eta ordutik gaur arte, ez, iduritzen zaite, orain arte edo hamarkada luzez navarrismoak markatu duela Nafarroaren nolabaiteko hegemonia kulturala. Navarrismoa ideologia bada, bi ezaugarri nagusi dituenak, Espainiarekiko lotura defendatzea eta gainerako euskal lurraldeekiko ezberdinkeria marraztea. Eta iduritzen zait, kulturalki nafartasuna deitu genezaken beste sentimendu bat sortzen ari dena. Hori ez dago Espainiarekiko loturan oinarritua, baizik eta balio aurrerakoi, demokratiko, euskaltzale, eta Euskal Herriari ere begiratzen dion emozio eta kontu kultural berrietan, ez. Eta hori uste dela aldaketa sakonena, nafartasun berri hori sortzen ari dela, hegemonia kultural, politiko eta ideologiko berri batzuk eraikitzen ari direla, nahiko genuke, azkarrago horiek denak ere zimentatzea, baina hori gertatzen ari da, ez, eta aldaketa historiko handia da. Esan bezala, azkeneko hamarkadaren ikuspegian 2015an mugarri oso garrantzitsua izan zuen, ez. Miren Zabaleta ezagutu dugu askotan gaztetatik, bete ere telebistan, iako ikasle abertzale mugimenduko eleduna izan zinen. Komentatu duguna Nafarroa zemat aldatu dan, lehengo garaitik onera, badago lehengo garaietan, Guardia Zibilaren kontrola nagusiki, Polizia Espainolak ere asko izaten ziren, baina, zuzenean, oitako askotan gelditzen zineneteko bat, Nafarroan. Eta bada, gertara bat, Ronkalesako autobusan okrezpanago, gelditu zizuten autobusa, zu jetxiarazi, eta Guardia Zibilak agindu zion txoferari alde egiteko eta bertan bakarrik usteko. Kontroletan anekdota asko izan ditugu uste dut belaunaldi batekoek eta markada luzez, ez, kontrola asko egon dira Euskal Herrian, niri asko tokatu zaizkit eta kontatzen duzun hori nahiko xelebrea izan zen. Ronkalesa batzen, Donostira zetorren, ni ikasle abertzalekeko bilera bateran entorren, ni autobusez mugitzen nintzen garai horretan asko, bileretara juteko, eta Zuastiko peajean gelditu zuten autobusa, eta gau horretan justo egunkaria itxi zuten, eta nik neukan egunkariako agenda bat, bezperar arte gauza txuria zena, gauza ez ilegal bat edo ez markatu bat, ez. Orduan ikusi zutenean agenda hori nuela, jetxierazi ninduten, eta autobuseroari esan zioten joateko. Ez dakit ze hilabete izan zen, kristonotza egiten zuen, eta nik ez neukan telefono mugikorrik, garai horretan ez genituen horren beste, orduan hortxe gelditu nintzen, peajean eskatu behar izan nion laguntza, peajeko langileari, eta berak deitu zuen lagun bat, eta etortzi ziren nire bila, eta, anekdota bat gehiago, ez, beste kontrol askotan ere, gelditu izan nindutelako, ez. Iruñako zea,
Eta nola da, Iruñan, garai haietan, gaztetasunean militantziari atxikitzen. Nola izan zen hori? Nondik datorkizu edo zen hori? Bueno, azkenanik kultura politiko eta militante handiko familia batetik nator. Eztabaida asko ere egin izan ditugun familia batetik eta basen hori ere txiki-txikitatik datorkit. Sustraiak asko sentitzen ditut, sustraiak maila familiarrean, baina baita ere herriarekiko loturan, horiek txikitatik markatu naute, eta egia da hasi nintzela auzo batean, berria, Iturrama auzoan ez zegoen izugarrizko ehun antolaturik, baina, institutoan, ikasle abertzaleaken bidez topatu nuen modu egoki bat, konprometitzeko, aritzeko, ibili nintzen ere, Hastapenetako gazte asanbladan, ibili nintzen Zarata irratian, ibili nintzen eskura eta hurbilean nituen bitarteko ezberdinekin, basen kolektibo hori edo lantzen eta garatzen, ez? Baina bereziki ikasle abertzaleak markatu zidan eta urte luzez hor egindako konpromisoak, ez? Eta, ikasle abertzaleak bezala arduradun edo ordezkari nazionala zinan. Nafarroatik ikusi eta proiektu nazional batia txikita, horren ezberdina Nafarra izatea? Ez, nik uste dute Nafarrontzako proiektu nazionalen bihotza Nafarron dagoela. Orduan, ez dago kontraesanik, kontrakoa. Ez nion kontraesanagatik. Diot, militantzia ereduei dagokienez, o militantzia zean, baskongadoekiko ikuspegian edo ezaguarritzen edo ezberdintasunak ote dauden. Egoerak ere ezberdinak zian, betera represiboki ikusita, segurazki. Bai, nik uste dut, gu hasi gara gutxiengoa izaten. Orduan horrek markatzen du ere asko, gutxiengoa zara, gehiengoak erekin adituzu, ezberdinekin hitz egiten aritu bertzara, garai zail horietan ere markatuagoa zeunden zentzu horretan, baina nik uste dut horrek ere karakterra ematen digula, ez? Ez da berdina, gehiengo batek zurekin bat egiten duen Gipuzkoako herri batean militatzea, edo nolabaiteko inguru ez horren lagungarria daukazun espazioetan edo aritzea, ez? Eta horrek badauka bertute bat, eta da, irakasten dizula eztabaidatzen, irakasten dizula ezberdinekin aritzen, irakasten dizula ezberdinekin eztabaidatzen, eta irakasten dizula ere, trinkotzen, ziur aski ere momentu batzutan, ez? Ondokoa zaintzen, ondokoak zuzaintzen, eta pixkat hortikan aurrera egiten, ez? Eta, igual, militantzen edo, baina orokorrean, zenbat aldiz esan dizute, igual, Nafar ikuspegitik, ezinezko izango zela. Pues, adibidez, Nafarroan bilakatu den eraldaketa hori. Oso egoskorra gara, ez? Euskaldunak oro har, eta Nafarroan bizi garen pertsonak, eta Nafarrak garen pertsonak, zer esanik ez, egoskorkeri horretatik, beti pentsatu dugu, zegoela gauzak aldatzerik, eta jarraitzen dugu pentsatzen hori ere posible dela, bestela ez ginateke hemen egongo, ez? Eta nik uste dute, azkenean konpromiso militante bat hartzen dugun birtuteetako bat dela, naiz eta indikadore guztiek esan mundu hau, okertze aldera dijoala, gure sinismen antropologiko, sozial eta kolektiboa dela pentsatzea mundu hau hobera ere joaterik badaukala eta horre bulkatzen zaitula pentsatzera zergatik ez. Badago dena aldatzerik, badago dena hobetzerik eta horretarako lanak merezi du, ez? Nafarra izanagatik bai, militantzen bide honetan zenbat Nafarra ezagutu dituzu? Pues imaginatu. Osea, zinturen igo kaskante leitza eta goizuetak zer daukaten aman komunean, ez? Ziurrenik aipatzen dugun nafartasun sentimendu hori, behintzat gure espazioan, ez? Euskal Herriari ere begiratzen diona alternatiba sozial eta politiko bat eraikitzeko, baina zenbat Nafarroa daude, zenbat Euskal Herri daude,
asko anitzak eta denak aberasgarriak, ez? Horretan ez dago zalantzarik, ez? Eta militantzian edo, bueno, gaztarotik heldutasunerako transkurso hortan, zer dira, adibidez daukazun oroitzepenik, ederrena eta gogorrena? Ederrena, bizitza bera, ez? Eta, militantziak momentu hon asko ekarri dizkigu, eta gero bizitzea, Violeta Parrak dioen bezala, gauza handia da, eta nik uste dute jarrera horretatik, transito hori oso positiboa izan zela, ez? Eta gogorrenak ere ziurrenik militantziari lotuak daude, eta bizitako galera, bizitako egoera bortitz ezberdinei, ez? Eta Mine Zabaletari zer da gehien gustatzen zaion egitea? Zer da gehien gustatzen zaidana egitea? Gustatzen zait asko taldean egotea. Gustatzen zait asko lagunekin egotea, gustatzen zait asko familiarekin egotea, gustatzen zait asko planak egitea, bidaiatzea, gustatzen zait asko taldean egotea. Eta gustatzen zait ere bakardadea aukeratzea. Momentu batzuetan, liburu on batekin, paseo batekin, edo dena delakoa, ez? Zer zen, zure asmoetako bat, edo nahiko zenuke nahi izan aspirazioetako bat, eta ez dezuna egin, baina hor daukazuna da gordea. Askotan entzun izan diot jende bati, igual egoera zaietan, ez dakit zer egin ere bizitzarekin. Eta niri gauza harrigarria egiten zait hori entzutea, ze duritzen zait ez aigula sartzen, bizitza batean zenbat aukera sortu daitezkeen, ez? Zer gustatuko litzaiake egiten nahi naizena, gustatuko litzaiake beste bizitza batean, beste ofizio batzuk ere izatea. Zein adibidez? Gustatzen zait zuzenbidea ikasi nuen, eta gustatzen zait zuzenbidea, gustatzen zait irakaskuntza, gustatzen zait idaztea, gustatzen zaizkit gauza ezberdinak, eta pena daukat, sentsazio dudalako bizitza batean zailki sartu daitezkela denak aldi berean, ez? Beraz, aukera ezberdinetarako beti irekia, eta horrek esan nahi duen Mine Zabaletaren liburu bat aurkituko dugula bizitzan? Momentu honetan ez dut uste, ez daukadalako tarterik, ez da, erosketa zerrenda ere idazteko, baina gainerakoan gustatuko litzaidaken zerbait da, ez? Jende guztiak esaten du, zuhaitz bat landatu, liburu bat idatzi, eta seme-alabaren bat izatea ere, proiektu egokiak izan daitezkela. Seme-alabak izan ditut, zuhaitzak landatu ditut, ikusiko dut. Lehen komentatu duzu, zatoz politika ere asko konsumitu baino politika bizitzen familia batetik, lanautik ere. Ezagunagoa da zure aitaren ibilbide politikoa, segurazki lehenagotik, edo ez da. Aitarekin ere, berearekin ere eukiko zenitun eukibarreko diskusioak, baina hori irodiez nola eramaten zenuten etxean? Pertsona ezagun baten alaba izatea zama handia da. Zama handia da txikitatik, ohartzen ezarenetik ere, ez? Eskola bertatik, ohartzen zara, badagola zerbait, jende batek gustoko duena, eta beste jende batek gustoko ez duena, eta horrek baldintzatzen zaituela modu batez edo bestez, ez? Nire gurasoak beti saiatu dira, hori babesten, baina ez dute lortu, normala den bezala, eta asko markatzen zaituen zerbait da, ez? Nik nire aitaren kasuan, esango nuke, berak paper oso importante bat dauka, leheno aipatu ditudan sustrai horiek ezartzen, nor naizen eta nongoa naizen ebazten, eta maitasun handia eman izan digu, eta baita ere erakutsi dit aurre iritzirik ez izaten, ezaguna den horren atzean nor dagoen ezagutu bitartean, eta erakutsi digu ere, eztabaidaren eztabaidaz, sentimendu
kritikoak ere sustatzen eta ezberdinen artean hizketan, ez? Orduan nik uste dute azkenean pertsona ezagun baten alaba izateak markatzen zaituen heinean zure izatearen parte bat ere izan badela, ez? Eta gaur da eguna, bueno, nire aita ezagunagoa dela, nire alabak eramaten ditugun eskolaren inguruan errotondako gizona bezala, ez? Goizeko 9:00 egunero hor dagolako, da nire alabei bostekoa emateko eta bueno, garaian ezaguna zen gauza batzuengatik eta gaur egun ezaguna da hor dagoen aitona delako, ez? Aiton lanetan ere pozik ibiliko? Bai. Bueno, eta zure haurtzaroan, Iruñan eziagatik ere, bakazu familia ere lehitzan. Amaren partetik ez dakit nungoa den, baina ze oroitzapen dituzu haurtzarokoak? Amaren partetik Donostin. Orduan, bueno, mugitzen ginen, asko mugitzen ginen. Egia da gehiago joaten ginela Leitzara, Leitzan familia handia gara, eta Leitzatik ere kriston oroitzapena ditut. Bueno, ez naiz arkitekta izango, hori nekien txikitatik, egun osoa pasatzen genuen txabolak egiten, eta ez zuten asko irauten. Eta daukadan oroitzapena da familian eta baserriaren inguruko larretan olako gauzak egiten, ez? Pasa nuela haurtzaroa eta oso oroitzapen ona ditut. Aizpa bat ere badakazu? Bai. Eta bi alaba? Bai. Eta nola bizi dute alabek, adibidez? Pasarte hau zure bizitako gune hau, ardura azkeneko garaiotan, ardura politikoa, telebistan agertzen, nola bizi dute gara hori? Ongi, nik uste dut oraindikan 3 eta 5 urte dituzte, guk ere babesten ditugu, nire gurasoek nerekin egin bezala, orduan naturaltasun osoz eta nik uste dute ongi, bai. Zu ere emakumea zara, ardura askorekin, nola eramaten duzu egoera politika gintzen? Emakume nire galdetzen dut berdina, emakume bakoitzera galdetzen diot, handikap bat bezala bizitu dizudan dezun edo ez emakume izateak, edo egoera beste garai batzuetan egonik ere aldatzen dian, eta noraino aldatzen dian. Nik uste dute aldatzen ari direla eta emakumeok espazio berriak eraikitzen ari ditugula, militantziaren esparruan, ardura ezberdinak hartzen, egia da gure burua gutxiesteko joera hori ematen jarraitzen dula, eta egia da ere, nire kasuan bintzat, niri ezin ninduten esanez, gizonak eta emakumeak berdinak ginela, eta ez zegoela inolako ezberdintasunik. Eta gero adinean aurrera egiten duzun ala, ohartzen zara hori gezurra handia zela, ez? Eta, bakoitza horretaz hartzen da momentu batean, gertakizunen batengatik edo pasarteren batengatik, eta orduan, kabreatzen zara, haserretu egiten zara, ohartzen zerelako kontatu dizuten hori ez dela egia, ez dela horrela, eta emakume izateagatik, eta ez nago militantzia zitzaiten bakarrik, bizitza zoroar, zailtasun ezberdinak bizitzea tokatzen zaizula, ez? Orduan kabreo horretatik, badaukazu ere aurrera egiterik, eta nik uste dute hori dela, nire kasuan, eta beste 100 eta 1000 emakumeren kasuan egindako hautua, ez? Eta gero egia da feminismoaren eremua arnaz berritze bat ere ekarri duela. Emakumeontzako ze gauza handia da, 13-14 beranduago ohartzea zuri gertatzen zaizkizun gauza horiek ez direla zureak bakarrik, baizik eta badirela bizipen oso partekatuak eta ohartzea denonak direla pairatu ditugun egoera ezberdinak, ez? Eta horrek kriston indarra ematen du, ez? Orain, hori ikusita, nik uste dut nire alabekiko hautua ez dela izanen. Esatea, bakarrik gizon eta emakumeak eta pertsona guztiak berdinak garela, hori esango dugu. Baina horretaz gainera ere, parean dauden hainbat ezberdinkeri ere landu beharko direla,
bain zuzen ere frustrazio maila hori ere egonez dadin, ez? Edo zailtasun ezberdinei beste modu batez aurre egiteko, ez? Eta hortikan aurrera nik uste dute, bueno, erronka bat dela, ez? Eta erosoa dela ere, gaur egun egiten ari garen bidea, ez? Zentzu horretan. Ze espero dezu nahiko zenu zure alabentzako, zuk garaian akaso izan ez zenuena. Ez zure materiala baizik eta, hitzeiten ari gan esparruarekiko dagokionez. Zer aldatzen nahiko zenukeen, zuk emakume izateatik gaztetan bizi izan dituzun egoeren kontutan hartuta. Gustatuko litzaidake erabateko askatasuna sentitzea, gauza guztitarako, zer egin nahi duten eta zer egin nahi ez duten erabakitzeko, eta oso argi izatea zer den onargarria eta zer ez. Eta hitz egiten ari naiz, eraso sexistetaz hasi, eta bestelako jarrera agian ez horren bortitzetaraino, baina zer ez den onargarria eta zer den onargarria ongi marraztua izatea, eta bereziki askatasun erabateko batez, beren bizitzarekin egin nahi duten erabakitzeko gaitasuna izatea, ez? Zure garaitan gaztaroan, zein zian zure referenteak? Bueno, ez naiz oso mitozalea, gehiago gustatzen zaizkit ideiak, mitoak baino, ez? Eta hortikan aurrera, badaude referentzia batzuk, familiarrak, beti horre egon direnak, eta badaude ere, igual, mugimendu politiko edo sozialetakoak, ez? Familiari dagokionean, uste dut etapa ezberdinak pasa izan direla. Gustatuko litzateke ama aipatzea, ze beti gure kasuan, ez? Aita izan da fokoetan egon dena, ez? Amak, kabia egin zuen, ama kabia mantendu zuen, ama ordena mantentzen duen emakumea da, desordenerako bageunden beste guztiak, eta uste dut horre, etxera bueltatzeko referentea hor izan dudala, ez? Eta politikoki eta sozialki gehiago mugimenduak interesatu zaizkit, ez? Urteak aurrera egin ala ere, pertsona batzuk oso esanguratsuak egin dira. Pepe Mujikarena nik uste dute denontzako dela referente ideologiko bat, Euskal Herrira etorrita bizipenengatik ere, baina Arnaldo niretzako erreferentzia argi bada, eta hortikan aurrera mugimendu ezberdinak. Zau galdetzen zuzen, azken batean, lehen igual segurazki gutxiago zen gaur egun emakumezkoak politikan lehen hilaran egotean zu bezalak, gazte azkerentzako ere referente batzuk edukitzea da. Zer nahiko zenuke izatea zure referentzia gazte horientzako? Nik ere berdina esango nuke kasu honetan, referentzia kolektiboetan sinisten dut, mugimenduetan, ideietan, eta eskatuko nieke ideiekin ezkontzeko. Hori da nik uste dut importantena edo sendoena, bai. Miren Zabaleta definituko bazen, nola definituko zenuke? Egoskorra naiz, uste dut lagunen laguna izaten saiatzen naizela, zaintzailea ere, zentzu horretan, eta hortikan aurrera bizitza maite duen persona bat bezala. Eta aprobetxatzen du bizitza, aldekita gehien? Saiatzen naiz aprobetxatzen, baina esan dudan bezala ez diten bora ematen. Bizitza honetan egin nahiko nituzken gauza guztiak egiteko, eta egunean zer ere berdina gertatzen zaitez. Kirolaria izan zea? Bueno. Zeo zer indazu? Eta nondi atorkezu belauna adibidez atera zer nibiltze hori? Hori da nire leitzako amonaren herentzia genetiko bat, heredatu dugunan nik eta beste pare bat lehengusuk, eta horreri gehitzen baldin bazaio, espetxean egon nintzenean ere, asko korrika egin nuela, boltaka, baina korrika, horren koktela da, Mr. Potato bezala desmontatzen izela noizbenka, eta duela gutxi ere ala gertatu zitzea dela. Anekdota hori gutxinez belauna ibiltzen zela horreateatzen. Ez dut galdetu espetxaldiaz, baina zuk atera ez zunez, zer daukazu hori itzapenik? Onena eta txarrena?
onena, bueno, pues, ospatzen duzula dena. Ospatzen duzu bisita bat, ospatzen duzu Gabonetan mazapan kutxa bat estraperloan lortu izana, ospatzen duzu etengabe, ez, gauza txiki asko, ez. Eta bueno, espetxean ikusten dut ongi eramateko modua dela, bakarrizketan asko egoten zaren heinean, zure buruarekin ongi moldatzea, eta horrek eskatzen du ariketa sendoak egitea, zure mamuak usatzea, pertsona hobeagoa izaten saiatzea, eta hori dena, bueno, nola baiteko esperientzia edo alde ona, ez? Eta egon dira ere momentu oso potenteak, ez? Ni gogoan dute uztailaren 6 batean, San Ferminetako txupinazoa bota zutenean, ikurrina hor erdian ikusteak, zer nolako poza eragin zuen edo zidan deserritik hori ikustea. Edo 2015 lehenago aipatu dugunez, ziegan kontuak egiten ohartu nintzenean Joseba Asiron, izango zela Iruñeko hurrengo alkatea, ez? Eta momentu txarrak espetxeak ere izan baditu, egunak luze doaz, kasu batzuetan, baina, bueno, igual txarrena, batean ohartu nintzela, nire ama hizkuntza euskara izanik, nire ama hizkuntza erdera bilakatu zela. Eta batean erderaz egiten nuela amets, eta erderaz zela nire lehenengo hitza. Ez dut osotara berreskuratu, nik uste dut horren buelta, ez. Eta, bueno, ondorio positibo bat, ezagutzen hauen jendak esaten du, zenbat aldiz esaten duan maite zaitut. Oso astuna izan daiteke, maite duan jendearekin, gurtzen naiz, askotan telefonaz, maite zaitut esaten, edo hori ez, evidentemente, baina hori gelditu zait. Esaten du maite zaitut atope. Hori txarra dala? Ez, gauza, bueno, aldarrikatzen dut, hori da nik uste dut espetxealditik atera nuen gauza honetako bat, kasi, bueno, agur esaten nun bezala, ez, nahi nuenari maite zaitut esatea, ez, eta asko esaten dut. Eta alde txarra, hizkuntzarena, aurrek esan nahi duen guztiarekin, hor galditu zitzaidala. Bueno, baina lehenengoak ere soluzioa daukan bezala, bigarrenarekin naizea Euskaldunon dekonstruzio aktibo bat egiten. Hori da. Orduan hori ere importantea, emozioak importantea, egozten zaigu Euskalduna ez izate horren emozionalak. Eta zuen oso persona emozionala zean, ez eta igual segura eskit dena ez kaleratu. Zeune izan da, hola, emozioz beterik, esan dituzu Josebarena, gertzena, baina, hola, eukiko zenuken bat, hola horretzapenan. Ez dakit, klasikotara joaten gara denak, ez? Bueno, pues nire alaba jaio zirenean, egia esan, oso emozio handia izan nuen, eta aitortu behar dut. Eta mina. Baita ere, noski, baina ez nekiela, zen izango zen, nire lehenengo sentimendua, beste pertsona bat jaiotzen zenean, ez? Ez naiz emakume bat amatasuna txikitatik bizi nuena, ez nuen horrela erraietatik bizi, ez nekien, ama izango nintzen edo ez, eta baino banekien zela gauza bat egin nahi nuena, ez, edo probatu nahi nuena. Eta orduan, horrelako tripa neukan bitartean, ez neukan oso argi jaioko zen persona hori eta biok nola eramango ote ginen, ez. Eta orduan izan zen subidoi bat del Kristo, osea, ikustea asko gustatzen zitzadala, jaio zen persona hori eta ongi eramaten ginela, eta bigarrenarekin ere pareko, ez. Orduan niretzako deskubrimendu bat izan da amatasuna, eta, bueno, klasiko bat izan daiteke, baina espektatiba horretatik nentorrenez, edo zalantza horretatik nentorrenez, oso momentu zoragarria izan zen, ez. Bueno, a ver, esplikatzen den minarena, porque, bueno, erditzean gizonezko ez dakigu zer dan hori, baina evidentemente ertzegati da erdibitu erditzea, ez, erdibitu gorputa. Baina esaten hon, zure gorpuzkera ere oso estua danez ere, haurdunaldiak ere eraino zizula ere, biriken inguruan edo fisura batzuk edo, ez? Bai, bueno, erabaki zuten handiak izatea, eta ni ez naiz oso handia. Orduan, bueno, hor pasagan itun kontuk eta komerik ere bai, ni ere oso txikia jaio nintzen, eta hortikan gaur arte.
Bueno, eta abokatutzako ikasketez gain, ere izan duzu, zuk formazio hori luzatu duzu, gero bere espezializazioa, master batzuk ere egin zenitun, eta, bueno, azken urteetan, EH Bildura, erdurekin atxiki baino lehen, justo Bertizaranako udalean idazkari postua zenun. Bueno, bueltatu zinean, espazio militantzia lor bat, garai oso luze batetik utzita, eta espetxetik atera, eta, bueno, zure bizitza ere berriz berrosatzeko, edo berriz beste norabidean kokatzeko, bueno, zenun dena. Kostua, soldata ona, dena ez egin, baino, zegoen zerbait barruan, egin dizuna berriz bueltatzea. Bai, bueno, uste dut erabaki ona izan zela garaian, ez? Bueno, postu horretara, kasu horretan jutea, eta egia da, bueno, bizitza bada, eta lanean ematen ditugu ordu asko. 8 ordu, 7 ordu egunero. Ordu asko dira, ez egoteko benetan asebetetzen zaituen zerbait egiten, ez? Orduan, bueno, pulsio hori beti izan dugu, eta bueno, kontrakorriente joan da ere, nahiago dut asebetetzen nauen eta asebetetzen gaituen zerbaitetan aritzea, momentu horretan asebetetzen ez ninduen zerbaitetan baino, ez? Eta hortikan aurrera, bizitza etapak dira, eta etapa honetarako hau zen, ez, hartutako autua. Eta, urte berria hasi egun hontan, etapa honetara, 2025 urteari zer eskatzen diozu? Zer eskatzen diodan, osasuna, eskatzen diot kemena, indarra, bueno, sustrai horietatik, gora ere eta zerura ere begiratzeko aukeran laguntzea proiektu kolektibo honetan, eta saiatzea persona ona izaten, aldugun hoberena ematen, toki guztietan, eta bizitzen, ez? Zein da zure kilikiri gogokoena? Bueno, Ospina Aurpegi, denon kasuan, bueno, edo jende askoren kasuan hori da ezagunena, eta Ospina Aurpegi asko maite dut. Gure podcast saio honetan, bukatzeko saioan, bakizu eta ditugu azken garaiotan, manifestazioa eta nazio garen hildoren baitan, Euskal Armarria eta gure simbologia Euskaldun arrotasuna ere aldarrikatzeko, kotxetan jartzeko pegatina bat, orduan gure gonbidatu guztiak galdetzen diogu, zein emango zenioken pegatina hau, kotxean berari gero jarrarazteko. Nik uste du jarriko nukeela nire gurasoen kotxean. Bai, ze inor baino erosoago ibiliko dira ere honekin, eta gainera askotan, ilobak mugitzea tokatuko zaien ezkero, iduritzen zait, bueno, egokia izan daitekela. Miren Zabaleta Telleria, mila esker gaurrekin egoteatik, eta laizterrete. Berdin.